gugin deun proba da, robotina ditzen lan robot batekin, hasi da, ba, edazkan sensore batzuk ikin deu laberinto batetik anibili, eta sensoren bitartzen, ba, forma eta urrundu, pasalizatzen. Laberintotik atrazakuan, da gauna da, metalezko zinta bat, horrekin sensore induktiboan bidez, detektatu nian, ba, hor gelditzea, eta gero ite dugu muitu, aruntza, eta pieza gorrilla aktua dugu. Hortako, ikin da metalezko pila jarraitu, eta gero, ba, kamera, robotak dagoen kamera egin bidez, pizza gorrilla ikusitzeu, eta saietitea zentratzen, eta zentratzen nian, ba, urbiltzen putea pixkanaka, eta gero pintza bat daga, eta pintak indin behar dena, ba, pieza hori hartu eta gero hori ateatzen da, pieza gintzen.